Kaixo, nola duzu izena? Horrelaxe agurtzen du giza itxurako pertsonaia virtual honek. Informatika munduan hizkuntza teknologia asko garatzen ari da. Eta zer esanik ez interaktibitatea, ba euskarak ere lekutxoa egin duain etorkizuneko iruditzen zaigun alor honetan. Lan honen emaitza da anitz proiektua, 2006-2008 bitartean garatutakoa. Montatu galako demo edo prototipo bat, dana ba hori, zientzia eta teknologiako aditu virtual bat, hiru dimentsiotako pertsonai virtual batekin eta ahotsan bidez interaktuatzen duena. Lenguaia naturalien itxan jakon galderaen erantzun zehatza saiatu bilatzen dokumentu bilduma bat ukita lehen gaitzat. Eta bestalde inleiken beste kontsulta mota bat da, ba hori, hitz edo terminoen bilaketa dokumentuetan. Ba, Google edo interneteko dozein bilatzaileekin egiten bezala, baina zientzia eta teknologian espezializatuta eta elean hitza. Zer nahi duzu egitea, galdera bati erantzutea edo hitzak bilatzea? Norka aurkitu zuen penizilina, galderaren erantzuna bilatzen. Erantzuna Flemin izan daitekeela uste dut. Nahi aldituzu aurkitutako erantzun posible guztiak eta euren probabilitateak ikusi. Horondoan dituzu erantzun posibleak euren probabilitatearekin. Abatarra huitxian helburua izan daba bat, ez be? Erakustia, tresna edo guk lantzen ditugun tresna edo teknologia hauen potentziala, ez da, erakustia benetan, ba, zertarako gabitzen ditzen lana hizkuntza teknologiekin eta hotz teknologiekin ikartzen, eta erakustia, ba, sistema hauek gehiago garatuta, ba, etorkizunien zer nolako tresna eta tresnak eta eukiko ditugu. Batez bebaitza, ba, kao, ba, erakustia nola euskeran be, inglek ezen nolako gauzak ikusten da, nola benetan nahi bada eta baliabideak eta jartzen badie, ba, euskera bebai egon leikela punta-puntako teknologia hizkuntza eta hauts historietan ere bai. Esan bilatu nahi dituzun hitzak, Igor? Ozono geruza bilatzen? Hainbat erakunde elkarlanean aritu dira hizkuntza teknologien zenbait erreminta aplikazio berean bildu alizateko. Honela, Bikontek, Aolab, Isa, Robotiker eta Eluiar Fundazioaren IGE taldea aritu dira lanean erreminta horien sorkuntzan. Demo honek berak, leiketok isa zientzia museo baten edo alakoetan, ez da, ba, bueno, bertan galderak edo itzaiken, edo informazioa bilatu, zeo zerren inguruen. Edo teknologia hauek aplikatzen badie beste jakintza arlo batera, turismoa, edo izan lehena, ba, turismo bulegoetan beba jaukizeike, ba, ez dakit, no, hiri bateko turismo bulegoen, ba, bueno, teknologia hauek aplikatzen badie, hiri horrei buruzko dokumentazioari, ba, sistema batek, erantzun leikez galderak, ba, zer dago interesgarri jaikusteko hiri hontan, edo noiz gertatu zen, ez dakit zer, molako kontuak. Eta asmoak iguel baidaz, ba, interesa erakusten badaue enpresek eta, ba, bueno, demo edo prototipo mailan da zen teknologia hauek gehiago garatzeko eta aplikazio zehatz bat sortzeko, ba, bezero batek edo nahi dauen arlo konkretuen. Esan egin nahi duzun galdera, Igor? Azkenean, garai bateko fikzioa errealitate bihurtuko da. Teklaturik gabe pertsonek eta gailuek elkarrekin aritzeko aukera izango baitute. Gero eta teknologia berri gehiago datoz, eta anitz bezalako proiektuei esker euskaraz ere izango dira. Erantzun, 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 erantz